Batetik Hondarribia kulturan aurkezpena egin nahi dugu. Hondarribia kultura jaio da agenda soil bat baino gehiago izateko. Gure asmoa da Hondarribia kultura herriko kultura eragileekin eta sortzaileekin elkarlanean erreferente bat bilakatzea, ez? Egia da eta horretarako kontziente gera beharrak ditugula eta azpiegiturak eta baliabideak behar ditugu. Hildo honetatik egia esaten bai dizuegu, ez dakigu nola iritsiko garen, epemuga hontan, baina esan behar dakagu ilusioekin gaudela, ilusio betez gaudiltza, saiatuko gara ahalik eta modu txukunean gauzak egiten, baina hori ere esan behar daukat, ilusioa behintzat badugula. Gure agintaldi planean azaltzen genuen bezala, lelo bat azaltzen genuen ere bai, eta zen Hondarribia bizitzeko, eta bizitzeko erdigunean auzoak dauzkagu, auzoei garrantzia eman nahi diegu, eta bere biziko tresna bat da kultur jarduera auzoetan egitea, ez? Jada hasia gera auzoetan programatzen, eta gure asmoa da hemendik aurrera kultur programazioak auzoetan indartzea, ez? Pixkat, linea hontan, aprobetxatu nahi dugu, uztailak 12 eta 13an egingo duguna da Hondarribia kulturaren aurkezpen hitzordua jarri dugu, ez? Kultur topaketa, kultur hitzordu bat izango da, uztailak 12 eta 13an aurkezpena ostirala eta lanbatean izango da. Nagusiki musika programazioa bada ere, ez da izango bakarrik musika, eta beste kultur disiplina batzuk izango dire. Dantza, antzerkia, kale zinema. Hor planteatzen duguna da, azkenean, 2 eguneko zirkuito bat planteatzen dugu, Alde Zaharreko txoko desberdinak lotuaz. Hori izan du da gure apostua. Apostua izan du da formato txikiko apostu bat egitea, gertukoa, eta nolabait hor bilatzen duguna da, nolabait artista eta herritarren arteko, holako beste egonaldi harmoniko bat, edo bitxat nolabaiteko fusio bat, ez? Lotura bat askoz atseginagoa, ez? Herritarren eta artisten artean. Komentatu du auzoena eta horri lotuz, aurtengo edizio honetan, igual beste batzuk izango dira, baina aurkezpen bat denez eta iruditu zitzaigun egokia zala Alde Zaharrean dena sartzean nolabait ibilbide hori errazago egiteko, ez? Zen herria zabala denez, gero udan zehar egingo ditugu ekitaldi ezberdinak beste auzoetan, ez? Eta orduan dugu Gipuzkoa plaza, Baluartea, Kasino Zarra, Arma plaza eta Agustin Etxeberria plaza ere bai, ez? Eta nolabait ere ibilbide batzuk egongo dira herrian Alde Zaharrean ere bai, eta San Nikolas atetik Baluarteri ibilbide bat egongo da. San Marcos hartu zen mundura, batzutak gertatzen. Ez bari, ibilbide bat egongo da, baina gitarauaren nondik norakoak mai komentatuko ditu. Esan bezala 2 eguneko programazioa da, eta ostiralean hasiko dugu, edo lehenengo emanaldia izango da Gipuzkoa plazan, 6etan, ganbera musika kontzertu bat izango da, eta hau dago musikartz festivalaren edo iniziatibaren barruan, dala musika ikasleekin egiten da elkartruke bat. Orduan horrekin hasiko gera, gero 7etan Kasino Zaharrean Miriam Pérez Kazabonen emanaldia izango dugu, bidantzari, ipuin kontaketa batekin eta antzerkiarekin, horako performance bat. Ondoren 8etan Baluartean, Ines Osinagaren lehen lana, abeslari gisa lehen lana aurkeztuko da, Itsasoa da bide bakarra, eta 3 musikari kubatarrekin etorriko da, formatua pixkat hori izango da. 10etan Agustin Etxeberria plazan zinema izango dugu, Sing Street pelikula proiektatuko da, John Carneyrena, Dublinen 80. hamarkadan girotua dagona, eta 11etan Gipuzkoa plazan Rudiger taldean kontzertua. Hori ostiraleko programazioa, eta gero larunbatean, eguerdian, goiok esan duen bezala, San Nikolas Txubitik aterako da dantza performance txiki bat, Light Dive izena duena, Sandra Cuestaren eskutikan. Eguerdian ordu batetan Polborinan izango dugu Family antzerkia, Astrolabium teatroarena, Butterfly Effect izena duena.
Arratsaldean zirko ikuskizun bat izango dugu Arma plazan, anonima, bai ben zirko Andaluziako konpainia batena. 7 gari eta maldan bera ongo dira Gipuzkoa plazan, 3ko formatuan, formatu txiki batean. 9 Ruper Ordorika bakarka baluartean, gauza intimo bat, eta programazioa bukatuko dugu Idoia Zurmendirekin Gipuzkoa plazan 11etan. Eta hori izango da pixka bat, bi egunetako egitaragoa.